Ezteko, izteko aukera eta onartu egin dugu. Urteetan eta azkenengo garaietan askotan salatu dugu guztiz baldintzatuta gatozela epaiketa honetara eta baldintzatzen gaituena dela prozedura honen beraren esoikotasuna, baino batez ere auzitegi nazionalan tribunal bezala duen esoikotasuna. Horrek albideratu du egitea gure kontra zigorezkaera izugarriak, guztiz logikatik kanpo eta guztiz neurririk kanpo, eta horrek ere pentsarazten gintuen agian edo beldurtzen gintuen agian zigoroiek jasoko genituen. Askotan esan izan dugu gure kanpainan zehar ere gure helburutako bat zela inor gartzelara ez joatea, 47 lagun gehiago ez gartzelara joan behar ez izatea, eta aldi berean atzean utzi ahal izatea hau bezalako formula edo estrategia katramilatzen gaituztenak etorkizunarekin. Eta hori kontuan hartuta eta naiz eta akordio honek ez duen suposatzen mundu guztiak edo gutako denok kartzelan sartu behar ez izatea, Jonen Parantzak eta Arantza Zulueta sartu behar dutelako geratzen zaizkien 5 hilabete betetzera, modu kolektiboan erabaki dugu onartzea. Eta erabaki kolektibo honek oinarrian badu bi lagun hauen konpromesu eta erantzunkizuna, erabaki dutelako arlo pertsonala sakrifikatzea albideratu ahal izateko irten bide hau. Edozein kasutan, guretzako azpimarragarriena da akordio hau onartu dugula esan bezala atzean usteko iraganeko formulak eta estrategiak etorkizunari atea zabaltzen laguntzeko, eta batez ere uste